Lau milatik gora emakume egon ziren bertan preso, eta horietatik 116 emakume hil ziren, edo hil zituzten, bertan. Eta horiekin batera, beste 56 haur eta nerabe. Ni ondarrutarra naz, eta ondarrun, bueno, badakixue Saturnalengo kartzela, Mutrikun dagoela, baina egia esan ondarrutik oso hurbil dago, 10 minutuko paseo atsegin baten bidez, ez? Batekin ondarrutik eta kostaldetik iristen zara Saturnalera, bertara paseoan joaten garen eta sarri joaten ez bertara paseoan, claro, orain autokarabanak, ez? Dagoten dira bertan, bueno, asteburu pasa joaten den pertsonen lagunen autokarabanek egoten dira bertan, asteburu pasa, ondartza aprobetxatu, eguraldi onak, eta bar. Eta askotan, ez, uste izan dut jo, ba, orain, ez, hain ondo, hain gustora dauden, ez, toki hortan, zelan lehen bazegoen kartzela bat. 1928 urtean zabaldu zuten, aurretik balnearioa izan zen, eta gaur ludikotasunerako baliatzen dugun espazio bat zelan garai batean errepresiorako baliatzen zen. Mantaliko alaba gauza desberdina dira. Lehenengo eta mantaliko alaba da poema liburu bat. Eta era berean poema liburu hortatik eratorritako ikuskizun oso bat. Non nahazten den hitza, musika, melodiak eta bar nahazten diren, ezta? Azken finean esan beharrik ez dago testu batek, poema batek bizitasuna, ez? Bizia hartzen du nahazten denean beste disiplina batzuekin. Kasu hontan akordeoiarekin, biolinarekin, ahotsarekin, beste norabait ere ematen zaitu. Mantaliko alaba berez, bueno, neska txikitsu bat zen, bai, Gerra Zibilean Hernani inguruko baserri batean bizi zena, Mantalin baserrian bizi zena, eta bueno, ba, Gerra Zibilak ba, herrian harrapatu zuena, eta berak konturatu gabe, eta jakin gabe, ba, bueno, ba, herri hortako lehenengo eraila izan zen, neskatxo bat izan zen. Beraren handik abiatuta, bai bilatzen duguna da, ba, bueno, ba, gure herriaren, gure arbasoen, gu geure, eta espero segun etorkizunekoen memoria eta oroitzak ere ekartzea lehenengo planora. Badakigulako gainera be, garai askotan, eta ez, une urte askotan zehar isildua edo, ba, bueno, ba, ahotxo hori bastertua eta kimatua izan dela, eta zorionez azkenengo urteetan hori lehenengo planoak hartzen ari da, eta guk ere bizkat bide hortan ekin nahi diogu. Eman aldira etorriko direnek ikusiko dutena da historio bat. Historio bat errealitatean oinarrituta dagoena, baina gero fikzionatua dena, literatura hitz egiten ari garelako. Nahi? Horren oinarriak abia puntuak poemak izango dira, baina poema horiek gero landu dira bai ahotsean, bai musikan, bai melodietan, eta badaukatanak sekuentzia logiko bat dauka, ezta? Hasi eta amaitu egiten da, ordu beteko saiotxo bat izango da, eta ikusleak argi nabarituko du zein den kontekstua, zer den hor ba, ikusiko duena, entzungo duena, eta zer den aldarrikatzen da. Nire ustez erosin proiektuk daukan edertasuna da disiplina desberdinak eta pertsona desberdinak, ilusio desberdinak, pentsaera desberdinak, ez? Desberdintasun hori norabide batean jartzen denean pentsatzen eta arraun egiten. Horrek uste dukizten potentziala daukala. Eta emanaldi honetan ere hori da bilatzen dena. Horretarako, ez, testu bat idatzitakoan, testu hori ahots batera eramatea da izugarrizko jauzi kualitatiboa da. Poemak irabazten du izugarri, beste dimensio batera jauzi egiten du. Bueno, nik egia esan, eta horrela esan da, aitortuta asko maite dudan abeslari bikain bat, Nerea Zuluaga deitzen dena, berak alde zaurretik be nire beste proiekturen baten edo bestean be, ba, alboan euki dudana. Musikari dagokionean, baneukan buruan garai hura, ez da?
Hau da, gerra garai hura, gerra zibil hura, ez, ebokatzeko zuen musika estiloa, eta hor baneukan buruan instrumento bat, nire ustez, ezinbestekoa zena, eta zen akordeoia. Eta horretarako Jon Gardoki daukagu, lagun berria egin dut, eta hi esan izugarrizko fitxaje ona da, akorde jolei bikaina, eta lagun handia be bai, ja, ezta? Proiektua berak gauza asko batu egiten duelako, eta nire ustez hemen gauden laurok, ez, batu egin gaitu delako. Eta gero, badago, gero, ez, akordeoiari kontrapunto bat ere bilatu behar zitzaion, akordeoiak, ez, basea, oinarria, fondo, o, ez, argamasa hori ematen du, baina gero, ez, hor, despuntatu egin behar, brillo bereziak behar dira, eta horretarako, basegon beste instrumentu bapen, nik ezinbestean ikusten nuena hor, ez, enpaste hortan. Eta da, biolinarena, biolina sartzea. Biolinak ematen dio, kriston matiz diferentak ematen dizkio. Kriston, ez, edertasunak hori ematen dio, ez, hori bilatzen duguna kantu bakoitzan. Eta horretarako Irina daukagu, Irina Alabarez daukagu. Egia esan Irina, nire aspaldiko, bueno, beste gale bat nire ikerri izan dakoa da. Egia esan, lehenengo mezua berari idatzi nion, esaten, Irina, Mikel naiz, zure irakarle izan dakoa, oroitzen zara nitaz. Hortik hasita, galdetzen ia animatuko zen, ez, gure proiektu honetan parte hartzen. Berak ez zuen, uste dut, mezua erantzuten taratuko zuela minutu bat eskaz. Ba hori, baiezkoa esanik. Beraz, hemen gaude laukote, eta ero badago beste pertsona bat, aipatu behar dena bai ala bai. Eta da, gure atzean dagoen beste pertsona hori. Jon, Jontxu. Jontxuk laguntzen gaitu, gure gauza guztiak hartu, batu, antolatu, eraman, gu joaten garenerako bera hor dago, gu joaten garenean, aldentzen garena berak hor jarraitzen du batzen. Hau da, ezinbestekoa den lan hori guztia egiten duen pertsona da. Non gu beragabe ezingo genuken gu egiten ari garen hau, edo bakoitza beretik oberena eman. Beraz, gure aitortza ere bai, Jontxuri, berak emat, berak ipintzen digu, oinarri, orubea berak ipintzen digu, non horren gainean gu gurea egin ahal dugun.